Gure ama, bere amaren antzera, beste emakume eta ama askoren antzera, sufrimenduaren harri jasotzailea izan zen. Maitatzeko modu bat galdu dut bat-batean, alboan egoteko gorpuzkera bat. Jendea desagertu egiten da, lehenik mundutik, gure oroimenetik ondoren. Hiltzen dugun jendeak luzaroago irauten digu. Bere burua galtzen du itzultzeko premiari gabe. Eginez egun bizitzea baino ez da, eginero bizitzea, egin oro bizitzea. Norden naizen hau, zer iragazi dugun, zeri galarazi diodan sarrera, zeri esan nion ezetz betiko, betiko ama baino etzela uste nuenean. Zuk badakizu, argitu egidazu zer gertatzen den gure hizkuntzarekin. Gauzak izendatzeko modu bat desagerliteke. Euskalduna izatea ez da aski. Euskaldunak izatea ez da asko. Euskalduna ez da aske.